Musikari handi batekin hasi behar dugu, musikari bikain bat etorri zaigu gaur. Bisitan kontrako eztarrira. Zestoarra da, Bilboko udal txistulari bandaren zuzendaria, eta Tolosako bi txistularirekin batera, Hegokorean izan da. Pentsa noraino joan diren, sekula ahantziko ez duten bidaian. Gurekin dugu, Garikoitz Mendizabal. Gabon, Garikoitz! Txistu, ondo algara? Eseri lasai. Beno, haze bidaia egin duzuen. Albuna ere ekarri diguk, gainera, geroxeago emango ziagu. Begiratu bat, baina, geroxeago aipatuko diagu bidaia. Izan ere, Garikoitz, txistulari berezi xamarra izi, fusio zalea, beti bilaketan dabilena. Bai, pentsatzen diat txistuak 21. mendean behar duela hortik ere zerbait ez. Basaukak ezaugarri asko, tradiziotik, eta horrek mantendu berreziko duna betirako, baina ontatik bizi garen hori tokatzen zaiguk ez. Pixkat esperimentatzea, txistua agian oain arte urruti xamar sentitu duten musikariak geure ganatu, haiekin gauzak frogatu eta ezinbestean aurrera inez. Eta lortzen ari altzarete pixkanaka txistua oso arrotz edo oso aspaldiko edo oso tradizional edo ikusten zuten horiek euren ganatzea lortzen ari altzarete? Poliki bai. Eta ejempluak ditu, alde batetik sortzen dian diskografia, baina beste aldetik puntualki egiten dizkiagun agerraldiak ez. Bai folklorean, bai kasu hontan txistu sinfonik proiektuaren ardaz hartuta, orkestakin bakarlari jotzeko moduak, eta beti ahaztu gabe, banda tradizionalean eta geure errepertorioa, dantzak eta gainera... Eta dianak, eta pasakaileak, eta gainerakoak. Misolmiak eta bat. Hori, misolmi. Naroa Intxausti sopranoarekin Lete Laboa eta beste zenbaiten kantak eskaintzen dituzu, Bai, bita. Hori izan nuen beste ekimen bat, Bilboko udal txistulari bandak, Angel Untzu eta Mariano Santamaria piano joleakin batera, talde osaturik, Naroa Intxaustirekin egin ginuena, ez? Soprano baten estarretik, baina hain gureak sentitzen dizkiogun Xabier Lete, Benito Lertxundi eta barren doinuak eskaini, ez? Hainbat kontzertutan, aritxu izan gatuk, eta maitza benetan politxa eta unkigarria. Hemen entzuten ari gaituk, ez duk edo zein moduzko sopranoa, Naroa? Ez, Alemanian itendik bere bizitza, Basauri Arradek, baina izugarrizko proiekziorik. Hemendik urte batzutara zer esan emango dik. Beno, eta gatozen orain zuen bidaia mireskarri horretara, Hegokorean izan berria iz. Nola arraio sortu zitzaizuen araño joateko aukera? Bueno, alde batetik... Nola lortu duk txistuak zulotxo bat izatea? Gauza desberdinak ustartu dituk ez, hori errealitate izateko. Lehen da bizi garbizeok txistu sinfonik dizka. Hori izan dek abia puntua, garbia, albidetzen duelako txistuak orkestakin jotzekoa. Eta beste alde batetik, han biziduk, Arrasatear musikari handi bat, Unai Urretxo, eta noski, izan zunean txistu sinfoniken berri, derrepentean esan zitxien behak, hau honean nola edo ala ekarri berdi hau. Eta, kontu izan dituk hori nola egin ez. Alde batetik, garbi genian, berakala esan da, gehien bat, enbajadaren laguntza kasik ezinbesteko izango geniala, eta hala izan du. Espainiar enbajadaren. Eta alde hortatik eskertzekoak izan dituk Alfonso Alonso nik ezautzen nian, Gasteizko alkatzez egon nire hango egonaldian, eta lehen nabiziko kontaktuak ari esker izan dituan. Eta bai, gero ja hango agintariak eta enbajadakoak posible egin ziaten lehen nabiziko kontzertua. Eta gainuntzekoak, pixkat errexagoak izan dituk, han geundela, Anderren logistikari esker eta bere kontaktu esker, posible egin diegu, azkenian bita. Lagun biz zoragarrikin, Arajun eta 13 egunean, kriston egonaldi gogangarri etxea, ez? Musika tresna herrikoia du, txistua, aspaldikoa, bere mugak dituena, baina jakin diat denak ahoa bete hortzutzi dituela. Bueno, txistuak badik almen hori.
oso instrumento arrunta zentzilua duk, eta gehien txokatzen zaienadek, nola arraio, hiru zulokin horren besteko nota sorta eta kalitate horrekin eta afinazio horrekin egin aldaiteken, ez? Eta bazeokan beste detonante bat, ez? Tadek, han folklorea bazaukatek lau bazuloko instrumento folkloriko bat horrela, eta noski, bueno, ezaka zer ikusik organologian, baina ikustea txisturekin egin datekena txokante duk. Bost emanaldi egin dituzue, bi areto handietan, 1000 lagunetik gorakoetan, eta beste hirurak formatu txikiagoan. Bertako bi orkestra sinfonikorekin aritu zarete, entseguak eta nola egiten zen dituzten? Eskai bidez edo ze? Ez. Orkestan dinamikak ensaioak dituk profesionala izanik partiturak aurretik bialduta zeudean, baina ez, ni jun aurretik usten diat bi ensaio eginda zaudela, ni gabe, nerekin bi ensaio eta hirugarrengo aktuazioa. Bueno, hortantxe prestatuta zaudek eta hori ez arazo izaten, ez? Musika universala duk. Eta hain erraz moldatu altzarete, elkarrekin? Bai, izan dituk normala den moduan hemengo erritmo batzukin, betiko sortzikoarekin eta nola interpretatu eta nola goxatu ensaiotan betiko gauzak zuzendu beharra, baina ez, oso ondo moldatu dituk eta egia esan Unai Urretxok egin duen lana aipatu eta goraipatzeko lana duk, oso lan edarendik. Beno, ikus eta entzun dezagun emanaldi horietako baten zatitxo bat bederen? Nio, zirraragarria, Otzikara eraiteko modukoa. Bai, hondikan ere ikusi ala, nik ere sentitzen diat, benetan emanaldi berezi izan nuen sentsazio hori. Melodia ederra, beste euskal musikari handi batena, Xabier Zabalarena. Bai, nik adiskide lagun mina eta lankide diat nire hainbat proiektotan eta zizango diat. Lujo handia duk horrelako musikari bat aldamenean edukitzea. Gehien bat, ni bezalako musiko, baina interprete bat entzako, ez? Gauzak sortzeko beti prest dagona, igualtzaiok, ze estilotan, beti transmititzen dik magia, bere lanak beti zerbait, ez da. Eta, bueno, ni bezalaxe beste hainbat musikarik eskertzen diagu bere lana. Esan ziteke, orkestra sinfonikoekin espezializatzen ari aizela? Oendik hainbeste. Esperientzia dezente izan ditu, ja? Eta baekien orkestra on batekin ondo uztartu zitekeela ire txistua. Bertakoak ez dira harritu, bertako orkestra sinfonikoaren zuzendaria eta bertako musikariak eta ez aldira, bai? Ez aldira harritu, uztarketaz eta azkenean lortu den emaitzaren kalitateaz? Bai, bi orkestratakoak desberdinak dituan, lehendabiziko orkestra Txuntxon Filharmoniko Orkestrako zuzendaria benetan aipatu behar diegu ze gizon, jator eta ze humil agertu duan gurekin. Eta bai, arek bere txokadura hori lasai arraio agertu zian. Bestearen zuzendaria burutenteago guan. Eta bueno, olakoi zailago egiten zaiok igertzea nundi noda joan, baina lehenengoa batipat oso mirestekoa eukizun jarrera. Azken finean, bere orkesta beste musikari batek zuzentzen zian, beste programazio baten sartu zen,
eta inungo momentuan ez zeion igarri haura deseroso zegonik, oso. Beno, album honi begiratu bat ematen aritu naiz, eta hemen ageri dira, Garikoitzerikin ara joan diren beste bi txistulariak, tolosarrak, eta haiek ere etorri dira, eta ongi etorri egin behar diegu. Datozela, Iñaki Letamendia eta Jesus Mari Garmendia. Hemen, gure mutila. Gabon dizuela. Ongi etorri. Esker. Zer moduz gara? Ondo. Ondo. Bueno, haizu, zer moduz egin Oso ondo. Bueno, tratadure oso ondo tratatu digute. Jendeare oso ona da, jende oso edukatu eta hola, eta oso gustatu ja. Izaeran eta alde handia sumatu alduzu, Bai, haiek dira oso edukatuak dira, oso isiliak eta ere bai. Baina bai. Beti irribarre bat Espainietan. Baitare, bai. Makina aldiz makurtu geha, bai. Hona ikien da, bai. Irriak eta ondo. Gainera ikusi eta aldiro agurtzen zaituzte. Bakoitzean, bai. Hortan harrigarri ditu. Zer karritu zaituzte gehien? Bueno, ez dakit, hango bizitza, ez dakit, ez da. Niko ezberdina da. Oso ezberdina, Bai, ezberdina da. Eta bestela, ez da gu konpondu geha, Niko ondo konpondu geha. Janarekin eta ogia bilatzea kosta izan zaizue? Hoi bai, zaila izan da. Ogia eta zer gehiago, Martiniak bai. Martiniak ere bai? Martinian bila, egin Zuek dizkiago gara ordu eta batzuk. Martini eskean? Eskean ez, bila. Eskean, txikire, asmoteko handu eskatzen, baina ez zion maneraik, Gero, hango, Seulen eta ibilizarete, eraikin ikaragarriak, bai? Zesto oso sartzeko modukoak. Agizona, izugarriak, bai. Ematen genian, Paco Martínez horia txistuekin, oiaran partez txistuekin. Bueno, eta nolako esperientzia korearrei txistua jotzea? Nik uste oso guztuak gatu dira, eta, konzertu bukaeran da ikusten genduen jendea, oso etortzen ziren saludatzea eta pixkat galdetzea instrumenton karakteristikak eta hola, eta oso guztuak gatu dira, txistarekin. Eta, konzertuko ez da primerako izan dira. Albunian ikusi diat, Garikoitz, sekulako estimazioa izan duela, emanaldien ondoren txekia zenbat denboran argazkiak sinatzen, argazkiak ateratzen eta autografoak sinatzen eta aritua izela. Araino joan beharri hainbesteko estimazioa lortzeko. Bai, eta gehiena gaina emakumezko dituen. Arrituten, neotxek. Bai, egiten. Denbaldi luzixen barra, egin diat, sinatzen eta argazkik ateratzen, da, posgarria duk, ez? Beste datu bat, han famili guztia joten den kontzertuta, eta aurrak ere pila bat agertu dituan, ez da inaki? Bai. Famili guztia joten den. Eta, klaro, gero diskak erosteko aukera zitxion, eta, han haitxu batxuk. Saltzekoa, iretzat. Bai, azken finean horri ez diogen, beste garantzi ematen, baina bai... Asko saldo alditu. Batzuk bai. Ipar Korearako gonbidapenik ez aldizuet egin? Nire egitela ez. Iri? Ez. Oindik ez. Militarren, baina Ego Koreako militarren aurrean ere jo, menduzu, Han irla batean, kontzertu bat eman genduen, eta ikusle gehienak militarra ziren, marinek eta soldoz, eta bai. Eta txalon, lotazen txalon. Bai, Bai. Sargentuak aginduko ziren, orain txalo. Akaso bai, Eta Euskaldunak ere aurkitu dituzu, Baitare, bai. Jetu gendun ikastegietako apaisa bat. Sarrotiko semia omentzan esan zion, ez? Ikastegietako sardoteiko semea? Hala esan zion. Begiristeniko semea? Ez tegit, abizten Bea da Olaberria, baina, lehenguzu dira ez zakin. Bai. Berrogoi urteo zamazki da. Da Leire Olaberrian osaba. Ara. Baina, han zagarrotikoa, bea. Apaiz dagoena. Berrogeita bosturte apaiz. Han zamazki bai. Eta gero beste legazpiar bat. Arentza zer izango zen Ego Korean txistuaz gozatu balizatea. Hala zate zion, bai. Txapelakin todo igual. Eta emozioz beteta. Claro, bere gaztetako soinuak gogorazen zitzion. Eta izugarrezko emozioakin. Bai, emanaldi politi izan nuen aurra. Legazpiko beste apaiz bat ere, bai? Bai. Baina ari euskara astu zitzaion, ez duzu? Bai. Bazikin, baina... Gero, Espainiar koloniara etorri guan. Eta kontzertu bukatuta gero, batek Andaluz baten hori estaten zian. Lo primero, felicidades, pero tengo que reconocerle que primero cuando escuché el chistu, una gran decepción. Yo pensaba escuchar música española, pero sois impresionantes, da. Parre pixkatin, da, bueno.
Izan ere, zer espero zuen behar. Bueno, Zer espero zuen behar. Espainiako embajada gonbidapena pasako zitxien. Flamenkoa edo horrelakoren bat espero izango zuen.